Bueno, egun guztioi, eta gaur kontan beste integrala nola egiten da azalduko izau, eta gaur kontan 23 azalduko izau egiten. Eta integral hau da bat zati x ln x dx. Orduan, integral hau ordezkapen metoda erabili ziteko integral bat, orduan t hartuko du ln x, eta dt hartuko du ln xen derivada, bat zati x dx. Eta guain, t eta dt ln-ekatik ordezkauko integral barrun, eta orduan gatuko zen dt zati t. Eta hau ja bererako integrala da, izango zen ln t, parentesi hartzen, gehi k. Eta guain ja bukatzeko, k ordezkauko dugu, ordezkauko genuke, osea, kt ordezkauko genuke, eta gaituko zen ln, parentesi hartzen, ln x, gehi k. Eta izango zen, erantzuna.